Aize, berriak datoz Irunera. Ez dut. Zalantzarik. Gaur Irungo EH Bilduk urrats garrantzitsua egin du. Irun aldaketara eraman dezaken edo eramango duen ekipo eta programa aurkeztuta. Ekipo horren buru Oñatz, baina ekipo bikaina txalo bat merezi dute eta. PSren aldia agortuta dago. Ez du proiekturik hiri honentzako eta guztion bultzadarekin aro hori amaitutzat eman behar dugu. Irun ezkerretik eraikitzeko aukera parez pare irikitzeko garaia da. Eta garai berri hori lideratzeko ekipoa hemen dago. Arduraz eta eskuzabaltasunez jokatuz prest daude Irun berria eraikitzeko. Irun abertzaleagoa, euskaltzaleagoa, justuagoa, solidariagoa, eta prest gaude, erabakitze eskubidea aintzat hartzen duten ororekin, aldi berri bati ekiteko. Helburu horrekin, hau da, erabakitzeko eskubidea gobernutara eramateko helburuarekin bat egiten duten ororekin, prest gaude elkar lanerako. Bai, Irunen, bai Gipuzkoan ere. Gipuzkoan jadanik martxan dugun aldaketa, Irunera ere ekarri behar dugu. Gipuzkoa berria ari gara eraikitzen. Herritarrekin batera ari gara eraikitzen. Gipuzkoar guztien interesak defendetuz. Ez gutxi batzun privilegioak beste batzuk egin izan ohi duten bezala. Eta denborak arrazoia eman digu. Ez ziren susmo hutsak. Susmoak baino askoz froga gehiago daude gaur egun. Auzibidean daude inputazioak tarteko jeltzale ezagunak. Urtetan garatu den kudeaketa mota baten ondorioak dira. Izan Kutxabank, deitu Hiriko edo deitu Bidegi adibidez. Alegia, diru publikoa erabili dela, enpresa eta poltsiku pribatuak aberasteko. Eta horrek izen badu. Klientelismoa, mesedeak egitea. Bai, Urkulu jauna, klientelismoa. Eta aurrera ere bide horretan jarraitu nahi dute. Nola ulertu bestela fortuna handien zerga ezabatu nahi izatea. Zerga horrek, Gipuzkoarren 1%-ari eragiten dio, gutxi gora bera, eta horren onurak, Gipuzkoar guztiok 100%-ak jasotzen ditugu. Horri, erantzukidetasuna eta solidaridadea deitzen zaio. Ez zigorra. Izan ere, gehien duenari gehiago eskatzea, zentzuduna da, are gehiago, krisi ekonomiko latz hauetan. Gipuzkoako 7.000 inguru pertsona aberatsenek laguntzen dute, Gipuzkoar guztiok, hau da, 700.000 Gipuzkoarrok, zerbitzu hobeak jaso ditzagun. Gipuzkoaren 1%-aren privilegioak mantendu nahi izateak, izen bakar bat du. Klientelismoa. EH Bilduk, Gipuzkoar guztientzat gestionatzen du, gobernatzen du. Eta ez, 1%-arentzat soilik. En la campaña del 2013, la última, gracias al impuesto de las grandes fortunas, se han ingresado en las arcas guipuzcoanas 57,2 millones de euros. Las 7.000 personas más ricas de Guipúzcoa contribuyen a que todos los guipuzcoanos, es decir, los 700 y pico mil guipuzcoanos, dispongamos de mejores servicios. Y eso no es un castigo, es un ejercicio de solidaridad necesario y positivo, más aún en estos tiempos de crisis. Y querer suprimir en la próxima legislatura este impuesto tal y como lo ha anunciado el PNV, es un acto de gran irresponsabilidad.
o, podemos llamarlo con otro nombre, clientelismo. Gestionar para un 1% de la población para dejar contentos a sus amiguitos y sus amiguitas. No es nuestro camino. EAJaren nahia argia da. Aberatsenek ez ordaintzea, edo gutxiak ordaintzea. Gu iritsi ginen arte gertatzen zen bezalaxe. Horren helburu ez da aktibitate ekonomikoa indartzea, enplegua sortzea, hitz pomposoekin mozorrotu nahi badute ere. Helburua argia da, gutxi batzuen privilegioak mantentzea, gainerakoen bizkar, langile eta herri sektorean bizkar zen, hoiek bai zergak ordaindu behar dituzte. Eta mozorro ez ari garela, zer esan PSE-ri buruz edo bereziki Denis Itxasori buruz. Egoera hain larria ez balitz, film komiko bateko pertsonaia izan zitekeen. Zein eta Gipuzkoarron diputatu nagusi gai gisa aurkeztu dena. Hondakinez mozorrotzen dira ez dutelako Gipuzkoarrei ezer eskaintzeko. Ez behintzat Gipuzkoarron 1989-aren zat. Bai PSE eta bai EAJ, hondakinen gaiari heltzen diote une oro, ez dutelako ezer eskaintzeko. Agortuta daude. Se disfrazan de basura o acuden al monotema de las basuras porque no tienen nada que ofrecer a los guipuzcoanos. Esa es la triste realidad. Por eso tenemos que frenarles. El PNV quiere volver a gobernar Guipúzcoa sí o sí, aunque para eso tenga que pactar con el PSE y con el PP. Y claro está que si vuelven ellos, con ellos vuelve Adegi, Munilla o Carlos Urquijo. Quieren deshacer todo lo que hemos creado en estos 4 años. Eta orain gainera, atzo bertan, euskal politikagintza espainolizatzea leporatzen digu EAJak. PP eta PSOE lehentasunezko bazkide dituen EAJ berak, proiektu espainiarra indarrez inposatzen dutenak bidelagun hartzen dituen EAJ berak. Hirurak elkarrekin, EAJ, PSOE eta PP, involuzioaren blokea osatzen dute Gipuzkoan. Involuzioa, mesedeak eta privilegioak elkarren artean banatzen jarraitzeko. Kutxabanken, Bidegin eta Hirikon bezala. Beti diru publikoaren usainean. Euren helburua argia da. 4 urte hauetan martxan jarri dugun aldaketa geratzea. Horregatik, EH Bilduk gehiengoaren babesa behar du aldaketan sakontzeko. Eta atzera pauso bakar bat ere ez emateko. Izan ere, aberatsen privilegioak mantendu nahi izateak badakigu zer suposatzen duen. Gizarte politiketan murriztea adibidez. 4 urte hauetan asko aurreratu da arlo horretan. Lan itzela eginda, eta arro esan dezakegu, baina ez arrokeriaz, gaur egun Gipuzkoa dela estaldura sozial haundiena dun lurraldea. Naiz eta jakin, oraindik ere, familia asko daudela epel egoera larrian, langabezian daudenak eta bar. Eta hain zuzen, hoiek dira gure lehentasuna. Krisiaren ondorio latzak, pairatzen ari diren Gipuzkoarrei ondorioiek arintzea eta konpontzen saiatzea. Indartsu gaude, baina gehiago izan behar gara. Euskal Troikak agindu ez dezan Gipuzkoan, eta horren aurrean EH Bildu da gaur-gaurkoz alternatiba bakarra. Beraz, animo eta jarrai orain arte bezala lanean tinko, bai Irunen, bai Gipuzkoa osoan. Gora EH Bildu!